berriro abesti hauek grabatzea, ez? Orain dela hainbeste urte grabatutako abestiak nire pixkat barruak mugitu dizkit. Netzat pixkat arraroa, ze bai hartu nula erabakia musika mundutik aldentzeko. Orduan netzat da berriro musikari sentitze hori bezala. Txispa batek sortzen du sugarra, doinu honen berezko indarra, ta ez galdu, inoiz irriparra, barra, heldu gera itziarra. Amaitu genuen, baino berriro joko ditugu hainbeste jenderen aurrean orkestako formatu horretan, eta ez dakit nahi ilusioa egiten dit berriro hotzan konpartitzea bisok egotia horretan. Hasi, horrek zenbat grazi, ero ikasi eta irabazi, mila esi eta mila gezi, izan berezi denak berezi. Sortzera ausartu nintzen lehenengo abestia eta horregatik bastanteko kariñoa diot. Eta txapelketetarako sortu. Hori da, eta gero untzak elkartu ginean denok beste forma bat bai. Mozkortzeko ez egin zalantza, ai badator gaueko arrantza, kalimotxoz asagerantza, bilintzi balantza, hori da triskantza. Es muy divertida, además tiene como ese grito, ¿no? De Uncha. Es, digamos, que la canción insignia de Uncha. Sentimendu begiraden alde, eskutankak harri parez pare, trikitixa gure dantzen jabe, oie gabe, inundik inoare. Guretzat opari bat da orkesta batekin jotzea, hainbeste jendea horren jotzea, baita ere hainbeste artista desberdinekin elkartzea, ze guretzat musikari bezala oso polita. Bai. Konplizitate giro polita sortzen. Bai. Esto que ha sonado en tantas fiestas y que sonará y que seguirá sonando, lo hemos traído aquí, podemos hacer esa fiesta uniéndola con las Ailas ahí, que además es... a mí me divierte muchísimo la canción porque me siento muy identificado con la letra, ¿no? No parece que todo va demasiado rápido, ¿no? Bihotzetik, bihotzera, esan zidan batera, aspertuko geran lasai. Abestiak esaten du lasai egoteko, baina aldi berean letrak esate dizuna musikalki beste zerbait transmititzen zuen. Claro, gentozen aldapangoratik, disko berri bat hasi behar ginen grabatzen, nolabait presioakin, ez? Kriston presioa genuen. Gogoratzen naiz, etxeko komunean egola, sonoridade, akustika musikoak ulertzen dugu. Orda, lor negon trikitixakit, eta oso agobiatuta, eta esan duen, venga, Josunek. Sortu abesti bat, estres guzti honeri kontra egiteko. Eta zuaitzak dantzen ikusi, dauden alfombra ederrenetan, erlojuak ezkutatuz zelaietan batera, aspertuko geran lasai. Ondare bada, ez? Eta ondare hori babesteko eta berrentzuteko, berbizitzeko, gauzakiteko. Oso transmisioa da, azkenean egindako lana geratzen dalako hor bideoetan, geratzen da ondorengoek ikusteko, ez? Eta bai, transmisioa da, eta transmisioa dana, iruditzen zait aberasgarria dela. Mobila gordetzeko. Osea, momentua bizitzeko, egongo dira 1000 kamera hori grabatzen. Ura bere bidean eta horrelako kontzertu bat dala zuzenean bizitzeko. Sarritan galdetzen dio nere buruari, hemen ez
dion nere buruari, hemen ez ote dabile. Urriak 25 eta 26an beken ikusiko dugu elkar. Oida, eta gozatu, seguru kristona izango da, han ikusiko geha. Aio.